Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Belen Alvarez dugu platoan. Antzerki bitartekaritza lanetan denbora luzez ibili da eta gaurkoan bere esperientzia gurekin partekatzera etorri da. Ongi etorri, Belen? Mila esker. Zer modu zaude gaurkoan? Ongi, Ondo? oso, bai, ongi. Bera ondia ez? Bai, batean gainera Bat-batean. izan da, alde batetik nahi dugu beti eguraldi ona izan, baino egia dela, Baskal ondoen gehien bat, Hori da. nahiko astu nahiten da. Baina Kostatzen ongi. Bai. Eta zu adibidez, hola arteen munduan, arte eszenikoen munduan, nola definitzen zara edo nola kokatzen zara? Bani, bitarkari bat naiz. Bitarkari. Bai, bitarkari bat. Hasiera batean, hasi nintzen arte arloan, antzerki arloan gehien bat, orduan bitarkari bezala gehiago ezagutzen dut artisten mundua. Claro. Kudaketaren baino gehiago, Claro. edo administrazio publikoak eta udaletxeak eto baino gehiago. Egon naiz beti beste aldean. Baino momentu batean ikusi nuen nahiko beharrezkoa zela artiste munduan, antzerki munduan edo beste disiplina baten ibiltzen zen pertsona bat baita ere egiteak kudeaketaren lanak. Zeren bestela ez dago, zubi bat bezala egiteko. Zui moduko bat. Hori da, gainera nire ideia, nik hasiera batean ikusi nuen puzzle bat, eta nik izan behar nintzen piezak hartzen nituena toki batetik bestera eta puzzlea egin. Hori zen nire irudi, izan nuen irudi bat buruan, hori gero proiektatzeko, irladatzeko, bizitzan eta egiteko. Nik neukan hasiera batean ez nekien oso ongi zer nahi nuen eta, baina pentsatzen nuen horrela. Hor daude gauza batzuk, nik ezagutzen ditut, gauza batengatik eta bestek ezagutzen ditut guztiak, nahi dut elkartu eta horrekin abertzea ateratzen denez. Eta hori izan zen nire ideia. Eta txikitatik izan zara hor artean murgilduta? Beti izan zara hor? Bai. Hasieran, txikitan, gustatzen zitzaidan askoz gehiago adibidez ikasterakoan, eskolan, egiten genuenean zerbait berezia, niri asko gustatzen zitzaidan, zerbait prestatzen genuenean, baina eskursioi bat ere bai, edo zein gauza rutinatik ateratzeko. Hori zen niretzat, kantu bat prestatu behar dugu, nik oso gaizki abesten duen, oso gaizki. Baina, ze ongi, gero menditaldean hor nengoen ere bai, eta ikasketak niretzat nahiko aspergarriak eta astunak ziren. Eta ibiltzea, klasean, pelikula bat, zerbait berezia, zerbait ezberdina, hori txikitan edo eskolako garaian. Eta gero bai, gazte garaian hasi nintzen antzerkiarekin, eta oso nik uste dut, erdeazen den bezala gusanillo bat dagoela, nik uste dut bai, sartu zitzaidan. Hora zia ez? Bai, zia, bai, barruan. Eta noiz hasi zinen, gaztetan ze urterekin? Gutxi gora bera 14, 15 edo... Begira, ni hasi nintzen 16 urtekin, nengoen bup ikasten, nire garaian bup zen, eta nengoen bup ikasten, eta ikusi nuen, garai horretan zegoen kulturekintza pilo bat, Iruinen zegoen nahiko, piztu egintzen kultura, eta, zegoen eskaera, nik uste dut, bai, orain begiratua gainera ikusten dut urte horiek mugituak izan zirela. Eta ikusi nuen gorputz adierazpen ikastaro bat. Eta mimo ikastaro bat, IPES-en.
Gero IPES ja nik uste dut kokatu da beste toki batean, ez? Eta emakumeen lanarekin, baina momentu horretan bi ikastaro horiek San Miguel kaleko lokal batean, IPESeko toki zaharran horretan egin genuen, eta horrekin jasan nuen, hau gustatzen zait pilo bat. Nire irakasleak ere bai gogorarazten naiz zeinek diren, eta gero jarraitu nuen beste bat egiten tenean, Javier Ibañezekin, eta ja hortik aurrera ja antzerkian eukan, gustatzen zait, eta egon nintzen hainbat ikastaroak egiten, eta nire ondoan, bazegoen talde bat, antzerki talde bat, gazteak ziren guztiak, nire kolegiokoak, nire eskolakoak, ursulinasekoak eta eskolapioskoak mutilak, hor nahazturik zegoen talde bat. Orduan ezagutzen nituen beraiek, eta behin batean magisteritzan ja nengoenean. Magisteritza ikasi zenuen baita? Baita, bai. Eta magisteritzan nengoenean esan zian bat, egin nuen froga bat, joko bazen talde bat. Bai. Eta joko egiten zuen lan gehien bat eskoletan. Bai. Aurrentzako antzerkia edo. Bai, oso famatua izan zen, Bai. Egiten zuen lan Pilo bat. Egunero lantzen zuten, gainera nik uste dut ekarri zutela onera Iruñera beste modu bat, eta gainera kontratazioa egiten zuten. Garai horretan, antzerkia egiten zuten jendeak ez zuten kontrataziorik izaten, baizik eta oso arraroa zen profesionalizatea. Gehien bat zen elkarte moduko lana. Horre egin zen pixkat aldaketa, ez? Bai, egon zen eske hitz egiten ari naiz, 80ko hamarkada, ez? Hori da, 85. Ni magisteritza hasi nintzen 84. Bai, gutxi gora bera. Ten esan duzun hori, ez? Teatro Estable de Navarra zen, eta gero baita ere joko eta gutxi gehiago, ez, izango ziren. Nik uste dut trokolo bat zegoen, Lebrel Blanco, garai horretan, eta geunden gazteak. Eta gazteak ginen Txingurritegi, Pinpilin Pausa, bazen beste talde bat, eta beste bat zen institutoko Esperpento. Esperpento atera zen, hori ja desagertua dago, talde hori atera zen Ermitagaina institutotik. Eta hori. Eta guk geunden Pinpilin Pausa eta Txingurritegi ginen como independienteak eta garai horretan gazteak, ez? Orduan, proposatu ziaten hori sartzea. Joko, kontatzen ari nintzen jokorena. Hori da, bai. Joko sartzeko, jokok egin zuen baita ere deialdi bat. Eta jendea hartzeko, ez? Hor zunden 4 lagun, eta hainbeste emanaldiak zituztenez, behar zuten jende gehiago, bi talde egin zuten gainera momentu batean, porque ikastola joaten ziren, garai horretan gainera euskara sustatzeko asko erabili zen antzerkia, eta hori, bagin zuten olako casting bat, garai horretan castingak ez ziren oso erabiltzen. Egia da, Nafarroan casting askorik ez dagoela. Ez dago, egia da. Madrilen eta bai, baina antzerki ez, iaia ezerrez, pixka bat zinemarako. Hori da. Bai, baina ez da Madrilen bezala, casting gehiago dagoela. Garai horretan, egin zuten hilabete bateko ikastaro bat. Eta ni nengoen orduan, garai horretan, kou ikasten. Orduan, bukatu genuenean, ikastaro hori zen iraian, bai. Orduan, bukatu genuenean, esan zian baietz eta sartzeko, baino, egunero egin behartzen lana, eta nik justu hasia berrian eukan, kou, oraindikan, kou bukatu gabe. Orduan, esan nuen, ez bukatu behar dut gutxienez kou eta gero ikusiko dut. Horrekin, eta begirada horrekin, eta berak nola zuen oso antzerkiarekin oso pedagogikoa zen eta aurrentzako bideratutako obrak eta hori, elkartu nintzen baita ere nola nahi erakuntzan, ez? Irakaskuntzan, ez? Bai, irakaskuntzan, eta joku simbolikoarekin doaz pedagogia luze bat. Orduan, idei horrekin sartu nintzen nik magisteritzan. Eiteko magisteritza, baina nire helburua zen
Gero, Antzerkiarekin antzerkiarekin lotzea lotzea eta adierazpena landu, magisteritzan baita ere ikasten nintzenean udan egiten. Udalekuak eta, ez? Bueno, gehien bat bale. Bartzelonan egin nituen ikastaro batzuk Bale. espresio hori buruz, Bale. joku dramatiko hori buruz, joku simboliko hori buruz, eta bar osatzeko nik nahi nuen ikasketak, bai. ez? Zeren hemen izan ziren. Egia dela, egin nuenean nik espero nuen pixkat kreatiboagoa izan magisteritzaren ikasketak eta ez ziren izan ziren betikoak. Bai, beti geratzen da, ez? Hezkuntza formalean batzutan sormenaren kontu hori alde batera uzten dela eta behar dugula, ez? Sormena hor barneratu gehiago. Bai, egia da. Eta hori? Interesgarria, eta orduan gero nola, bueltatu zinenean, edo magisteritza bukatu kurtsoiek egin, nola sartu zinen berriro ere arte eszenikoen mundu horretan? Beno, orduan magisteritzan ikasi nuenean hori sartu nintzen ja txingurritegin eta txingurritegikoekin hasi nintzen taldean, aktoresa bezala, aktriz bezala, prestatu genuen ikuskizun bat, izan zen kriston lana, orain begiratua, pentsatzen nuen, geneukan, emesortzi hogei urte geneukan, eta atera genuen lan potente bat Alfonso Sastreren tekstuekin eginda, eta deitzen zen el último cuarto de la pacificación. Eta bazen Lusitania, nik ikasi nuen pilo bat, Antzerkiarekin asko ikasten da. Noski baietz. Pentsatzen dute ez, baina gero, pertsonai bat lantzeko edo historia batetan sartzeko, ez? Eta Numancia, adibidez, gero, behin batean, orain dela urte batzuk, Numancia futbol taldea igo behartzela eta gogoratu nintzen nik Numancia, de nuestro Numancia antzerkiarena, esan nuen jode. Eta kasualitatez, obra hori kokatzeko eta geografia pixkat eta historia. Eta nire benetazko ikasketan ez nuen, ikasita ez nuena, ikasi nuen gero aurrerako eta bai. Eta hori, bazen baita ere Dario Foren teksto batzuk, orduan Dario Fo ezagutu nuen. Eta gero hortik aurrera irakurri nituen baita ere Dario Fo obra guztiak, eta bai, bolada hontan berriz daukat bizkata astuta, baina egia zela momentu batean, eta Alfonso Sastrena ere bai, irakurri nituen, ez dakit zenbat, izan ziren, baldin badaukazu hori motivazio bat, noski baiet, sakontzen duzu informazioa eta barez, eta hori, gero, hori egin ondoren, horrek gehien bat tekstua eta guztiz prestatu zuen Pablo Valdés eta zuzendaria izan zen bera. Orain pentsatzen ari naiz, zel egin genuen lana eta pentsatzen du, Pabloren burua garai horretan izan zegoen nahiko ongi jarrita, ez? Eta gero urteak pasat, nik uste dut urrengo ikuskizuna izan zen guk sortutako bat. Eta izan zen... Tekstu originalarekin edo, ez? Bai, ipuinak. Izan zen aurrentzat berriro, elkartu ginen ja lagun, gustokoa beste pertsona bat magisteritzan ikasten ari zena, eta beste pertsona bat pedagogia, egin genuen, eta hartu genituen ja Rodari, ezagutu nuen Rodari magisteritzan ere bai ezagutu nuen, hori izan zen, nik uste dut gauza, sormenaren gehiago egin genuen bai. Eta, hori izan zen topaketa polite bat nire bizitzan. Orduan, prestatu genuen Pieruccino eta Mundua. Pieruccino y el Mundo egin genuen, erderaz eta euskaraz. Baitu? Euskaraz ikasi genuen baita ere euskaraz tekstua eta dena, eta oso gutxitan egin genuen euskaraz egia zela, egia da, baina prestatu genuen, kriston lana izan zen eta prestatu genuen. Eta Pieruccino eta Munduarekin, garai horretan, hasi ziren gazteen topaketak, antzerki gazteen topaketak. Hori, estatu mailan... Nahiko mugimendu handia zegoen orduan ez, garai horretan, zentzu horretan. Bai. Zerain, topaketa horiek edo, ez dira existitzen? Topaketa horiek bai, badaude, Bale. baino nik uste dut ez dutela
jartzuna oso txikiagoa da. Garai horretan izan zen oso... Boom edo. Bai, eta gainera, saria, nik uste dut ondorioak dira, ze saria ematen duten. Guk izan genuen lehendabiziko urtean, ospatu ziren lehendabiziko aldiz. Eta saria zen, 15 egun egotea talde osoan, komunitate autonomatik, erkidego guztietatik, joaten zen talde bat, irabazlea, Meridara, eta hor ospatzen... Meridako festivalera? Meridako festivalean, baino lehen, como un off, alako zerbait, ez? Orduan, zen konbibentzia batzuk hor, denen artean, eta ikastaroekin, baina gero, antzesten genuen gure obra, gauero, egoten ginen adibidez, astebete bat, ez? Eta egunero ikusten genituen 2 obra. Baina goizez egiten genuen ikastaro ezberdinak, denak nahazturik, baina horretan adibidez ezagutu genuen guko talde pilo bat. Jende hortik aurrera laguntasun izan dudan jendea ezagutu nuen hor. Oraingo networking hori, eh? Hori da. Gaur egun deituko genioke hori, networking. Baina oso interesgarria, ni beti izaten dute. Guretzat izan zen oso esperientzia polita, bai. Eta hortik gaur egun batzuk badaude profesionalean arloan, beste batzuk galduak, edo guk ahaztutak ere bai, baina oso interesgarria izan zen. Eta guretzat, Txingurritegientzat izan zen oso importantea, irabaztea sari hori eta egitea aurrekada bat, izan zen... Bultzada moduko bat. Bultzada bat, eta orduan aurkeztu, esan genuen, egingo dugu beste bat helduentzat, eta beste bat handiagoa, eta Leontzi eta Lehena prestatu genuen. Eta horretan nik uste dut, sartu ginela, nik uste dut, entrepresa handiegi, ez? Proiektu handigi batean. Eta hasi ginen jau, bakoitzak gure bizitzaren bidea aurrera jartzen, eta baita ere momentu horiek dira oso bereziak, ez? Artean gertatzen da, ez? Batzutan bizi lan egiteko edo lan bizitzeko, ez? Batzutan profesionala ez zarenean, eta naiz eta profesionala izan batzutan hain zaila da, ez? Egunean horretaz dirua irabazi eta horretaz lan egin, ze batzutan ikusi behar duzu hor balantza eta batzutan... Bai, eta nola jende, proiektu horiek adibidez Txingurritegi hasiera batean 6 lagun ginen. Eske garai horretan, bai, 80ko hamarkadan taldeak nahiko handiak ziren. Baita ere profesional, ezagunak eta baita ere ez ezagunak, ez? Egia zela, baina, klaro, hori elkartzen baldin bazara eta aurrera joaten baldin bada bizitza, momentu batean ezin da, oso zaila da bintzat, oso zaila da mantentzea 6 pertsonako talde bat. Bai, koordinatzea. Eta hori izan da garapena. Taldeak joan dira, gero eta txikiagoak bihurtzen, ez? Bereizten, ez? Bereizten, eta gaur egun buruak, antzerki talde baten buruak, bat, 2, 3, baina ez dago lehen zegoen kooperatiba handiak horiek, ez? 8 lagun, 6 lagun, eta denak berdinak izaten. Gaur egun aurkitzen duzu, da superbientzia, oso normala da, eta ez dut honekin kritikatzen, hola da, eta kitxo. Horrela joan da bidea, eta... Bai, oso zaila da mantentzea orain adibidez antzerki talde bat 6 pertsonako osatua. Orduan, garai horretan hartu genuen bakoitza gure bizitza, nik jarraitu nuen, magisteritza bukatu nuenean Txingurritegi nengoen, eta gero sartu nintzen antzerki eskolan, baina bakarrik urte bat egon nintzen, eta gero hasi nintzen antzerki ikastaroak ematen egiten aurrei, eta proiektu bat, gaur egun ere bai antzerki eskolan egiten den proiektu bat dela antzerkia eskoletan eman, hori sortu nuen nik beste lagun batekin eta hor zegoen Maite Paskualekin. Bai. Eske, eman diazu hor, leheno ideia esan duzunean, ez? Ikasi nuen historioa antzerkiaren bitartez, ez? Eskolan, hezkuntza formalean ez ikasiteko guztia, gero antzerkiaren bitartez, hor motivazio hori lortu nuen, ez? Eta igual horrelako zerbait izango litzateke, ideia edo pixka bat esperimentatzeko modua, ez? Bai. Aurrekin, ez, horrelako asignatura, historia edo
Aur batzuk horroto dituztenak, ez? Bai. Eta igual, horren bitartez, Bai. ez? Antzestu dezakezu, azkenean historia, Bai. niretzat Ni izan gogoratzen. superinteresgarria, ez da, historia, oza, Bai. kulebroi bat, batzutan, ez? Hor bata bestea hiltzen du bestea ezkontzen da, ez? Bai, gogoratzen naiz oso ongi, 6. mailan nengoenean, oso konten zeren esan zuen irakasleak. Bueno, ikasiko dugu, la batalla el Cif, campeador. Eta nik nengoen hor nire munduan, eta venga, zu erregea izango zara. Claro. Eta ez nuen ikasita, orduan, erregea esateko sinistu nuen pilo bat, eta etortzen zenean el Cif, iberen el Cif no seketan, eta nik esan dion, bueno, barkatzen dizut, barkatzen zaitut. Eta orduan, handeinak eta zuen, oso ongi egin duzu erregea, baina ez duzu ezer ikasi. Bueno, baina horako gauza, eta gero ez ziola barkatu. Hori da, eta gero oroimena mantentzen da, Naiz eta ikasita ez izan, horri ikasi zenuen, zer gertatu zaion zizari, ez? Gero, esperientziarekin egiten duzunarekin, gorputza gainera hau egia da, eta da teoria bat, gorputzak badu bere memoria ere bai, eta gordetzen du ziurazki burmina baino gehiago, memoria sensorial, da importanteagoa. Bueno, hainbat gutxienez berdin, bezain importantea bai. Orduan, kasu horretan, eta bai, eta badago esaten dizuna, nik ikasi nuenean magisteritzan eta beti neukan hor antzerkia eta pedagogi mundua elkartu eta nola, nik uste dut hori adibidez gaur egun momentu, egin du nola esan, 20 urte hauetan oso gutxi garatu da, baina orain dela 5 urte dagola nik uste dut berpisten, ez? Historio hori eta nola, eta konkretuki Nafarroan nik uste dut guraso eta ama asko daudela keskaturik hezkuntzan egiteko aldaketa bat, ez? Eta ikladatzen da hainbat pedagogiekin eta Montessori, txikiekin Montessori lantzen ari da hainbat eskoletan, baita ere irakasten dute proiekturen bidez, nik uste dagola aldaketa bat, ez da toki guztietan, baina Nafarroan behintzat bat, eta horrekin batera datoz baita ere arte eszenikoen lana, egitea baita ere eta importantzia ematea, nire ustez noski baietz kirolak oso importanteak dira, eta Nafarroan kirolak aipatzen dudan denboraldia, 20 urte hauetan, kirolak egon dira toki on batean eta sustatu dira pilo bat, baina nire ustez arte eszenikoak adierazpenak dauden gauzak, bai dantza, bai zirkoa, baita ere hizkuntza, tekstua, gauzak horiek eta egitea espresioa, hainbat historiekin, gainera oso importantea da gure eziako, gizaki bezala ezitzeko importantea, oso importantea. Bai. Ni antzerki klaseak ematen ditut herri batean, eta ikusten da, txiki-txikitatik hasten dira eta joaten dira klasetara, nahi duten arte, baina normalean 12-14 urte dituzen arte, eta aldaketa da izugarria. Eta ja ikusten direzu, ez? Nola hasten direnetan, zenolako lotxak edo zenolako adierazpen gabezian dituzten, eta gero nola evoluzionatzen duten zerbaitetara, esaten duzu, pues eske heziketan eta haien hezkuntzan oso garrantzitsua da. Irakurtzearen moduan, edo matematika basiko batzuk izatearen moduan, edo historiari buruz, ez? Ni betidanik izan naiz jolasaren, nola esan, bultzatzailea edo horren aldekoa. Bai, horren aldekoa, baina gehiago, porque izan da niretzat epizentro bat, jolasa da... Aventura, ez? Egunero ez aventura... Eta behar duguna, ura izango balitz bezala. Hori da osagarri bat. Osagarri bat beharrezkoa. Eta, hain importantea da jolaste egitea, eta jendea utzi baita ere jolaste egiteari, eta gero baldintza jartzea, baina
eta ez moztu bakarrik haurtzaroan, eta gero Claro. zure garapenean moztu baizik, eta jarraitu jolasten Bai. edo nola, eta ezberdinak gauzak aldatzen direla, eta orduan ezin duzu jolastu modu berdinean, aldatu behar duzu, formak eta baita ere badaude beti norma batzuk, ez? Hori errespetatu behar duzu, agian gehiago, oso importantea da jokua eta jolastu behar dugu, eta nik uste dut konbeni zaigula guztie gehiago jolastea. Horrekin batera doa baita ere umorea, eta umorea behar dugu, umorea oso beharrezkoa da guztiontzat, eta umorearekin hartuta gauza asko, baina agian bakarrik ikustearekin, ikustearekin umorea nahiko. Burua pixka bat haize berria hartzeko, eta, far egitea oso importantea da ere, bai, neure ustez. Egia da, gaur egun badagoela debate bat hor, humoraren kontuarekin ez, politikoki zuzenak izan behar garen kontu horrekin, ez, eta batzutan humorea zentzu horretan asko sufritzen du batzutan, ez, azkenean, badirudi ezin oso kontu zibili bartzarela zerekin egiten duzun barrera, zerekin ez, baina batzutan ez, esaten duzuna, ez, humorearekin egiten baldin badugu edo perspektiba aldatzen baldin badugu, haien hobi izango litzatekeela, ez, edo... Bai, egia da, hori da oso eztabaida polita. Claro. Arrain aipatu duzuna. Eta, claro, oso horreza da, humorearekin egiten duzun gauza bat eta ja kritika bat. Claro. Eta orduan kritika hori nola jasotzen duen jendeak, ez? Osea, baino nik uste beti egonda baita ere, osea, bakoitzak neurtu behar du noraino egin nahi du gauza bat edo beste, eta egia dela oso errez bestei zentzura jartzen ziote, ez? Osea, eta zuk pentsatzen duzuna unibertsala bihurtzen duzu, eta bestearena ez duzu hain ongi hartzen, ez? Bueno, baino umore txuriarekin ere bai, osea, ez joaten hain urrun baizik, eta hurbilago geratzen, umore zuri batekin egia dela jendeak oso gutxitan daukagu, edo daukaguna ez da zorrotza, edo ez da batzutan daukagu gauzak umorea, nahiko umore erresa edo, eta badago bigarren kapita bat, ez, eta nik uste dut hori da igual interesgarriena. Eta gero, zer esaten du, osea, umore horrek baldin badauka bere kritika eta hori egia da, baina, orduan, karo, egon behar gara prest ere bai entzuteko, baina batzutan ere bai esaten duzu hori da gauza bat, osea, umorea eta antzerkian gauza bera, esaten dizut, antzerkiarekin zer gaiak elandu antzerkiarekin. Antzerkia taulan geratzen da, ere bai, eta baina, mezuak hor daude. Claro, azkenean taula geratzen da, baina ez guztiz, ez? Azkenean mezuak bidaltzen dituzu eta gero pertsonak hartzen ditu eta gero baita ere hausnartze prozesu bat dago, ez? Eta gero... Gizarte bezala zertarako artea da importantea, horretarako. Egiten, osea, antzerki obra batek kontatzen du edo zer. Eta kontaketa hori zuk ikusterakoan, entzuterakoan eta bizitzerakoan egiten duzu konexio bat. Baina hori mentala, ez? Orduan, konexio horrek bai ikasten, osea, horrekin ikasten duzu. Bai. Eta horrela, bai, egia dela, batzutan nahi dute izatea jendea pixka bat aluzinatutak gai batzuekin eta ez izatea gizaki kritikoak. Gizaki kritikoak eta pentsakor baldin badira, pixkate ziurazki agindari batzuei... Gerra gehiago emango diogu, ez? Bai, ez da, bai, hala izango da ziurazki. Eta adibidez, COVID-aren egoera guzti hau, nola izan du eragina zure zubi lan horretan edo bitartekari lan horretan? Hasiera batean izan zen oso gogorra.
Zeren, nik oraindikan baita ere daukat buruan nola izan zen lehendabiziko eguna. Ni hasi nintzen, dakizuenez nola izan dira gauzak importanteak izan dira, ez? Hasiera batean geneukan etxerik txikiena obra salmentak eramaten dut nik, eta Laura Villanuevarena, hoiekin egiten dut lan nik, salmenta egiten dut, eta geneukan emanaldi batzuk Gasteizen. Hasi zen dena Gasteizen, eta ziren eskolako ikuskiz, eskolako... Bai, eskolara joateko horietakoak. Eskolarrak. Orduan, deitu zidaten, ostiral bat... Hau egin genuen, deitu zidaten, ostiral batean, Gasteiztik, bazutela, datorren, astelenean hasi behartzen eskolar aktuazio batzuk italiar talde batek, eta ezin zuen etorri, zeren COVID hasi zen Italian. Orduan, ea guk geunden ja etxegiten ari ginen joateko beste data batzuetan. Ea algenuen eta ez dakiz zer. Orduan, egon ginen, asteburu hori, gure datak adosten, baietza esateko, gero ikusteko geneukan baita ere, bazen martxoaren 6an, 7an eta 8an, eta geneukan asteburu horretan emanaldiak egunero ere bai. Orduan, azkenean lortu genuen, joan zen teknikariak montatzera astelehen goizean, montatu zuen eta lehendabiziko emanaldia 3etan geunden. Ordu batetan deitu zidaten bulegotik, esanez, Gasteizko eskola guztiak itxi egin behar ziren, eta orduan ez zuen zentzurik guiateko. Montatuta zegoen, teknikoak desmontatu zuen guztiak, eta Iruñera. Eta ni nengoen Donostiko antzerki ferian. Hori bazen astearte bat. Ostegunean, Donostian jende guztiak, batzuk aurreratzen, bidaia aurreratzen eta jende guztiak. Benga, suspenditu, eta guk, eta nik telefonoa hartzen, eta baita ere izanen, como de Wall Street, eta batean, bertan bera utzi behar dugu, hau dagoen ez dakizer, bertan bera, batean. Guztiak telefonoetan gorata bera. Geneukan, 3 hilabetean geneukan eta lan handia geneukan prestatuta, eta nire lana da gainera prestatu gauza horiek, ni noa aurrerago. Ni prestatzen ditut gauzak... Hola, luzerako. Luzerako, orduan. Neukan emanaldi guztiak... Lotuta, ja. Bai, eta hori, bertan bera utzi ziren, goiz edo 2 goizetan, Ostegun, eta... Ja, 3 hilabeteko lana, ez? Bai. Eta 3 hilabetean ez genuen ezer egin. Baina, egia zela, egon ginela, garai horretan asko hitz egin genuen gure tartean ere bai, mai batzuk prestatu zuten gobernuko kultur departamentuarekin ere bai elkarrizketa bat izan genuen, nik uste dut nahiko emankorra, eta hortik, ezkerrak izan genuen, ni autonomoa naiz, el cese de negozio, autonomoa naiz, eta banago kultur, IAE kultur arloan daukat, baina ni ez naiz antzerki ekoizpenak egiteko baimena, baizik eta daukat beste bat. Orduan, hasiera batean gu ez geunden sartuak. Hasiera batean bakarrik lehendabiziko dekreto, ez dakiz zer, gobernuak eman zuen dekretuan, bakarrik alzuten laguntza jaso, zenae bat zutena, eta besteak geratzen ginen kanpoan. Eta hori izan zen, izuek, nola geratu behar gara gu laguntzari gabe, ezer gabe, baina hori izan zen gutxi gora bera aste bat, eta ja berehala zabaldu zuten gehiago, eta baita ere beste zenae batzuk geneukana, baita ere sartu ginen. Eta eskerrak izan zirela erte ere bai aukerak, hori tekniko aldetik, musika entrepresarekin ere bai, antzerki entrepresarekin ere bai, hori izan zen oso egoera larria, ezin genuen ezer egin, ez zegoen modurik eta akabo, itxita dena, akabo. Eta hori bai eskertzekoa da,
Gero Nafar gobernuak egin zuen baita ere aleginak, eta gero ez bakarrik departamentua baizik eta Nafarroako udalaren kultur teknikariak izan dute oso jarreran ikuste dut batasuna biltzen eta baita ere ez dute beldurrik izan lana izateari. COVID-en protokoloa bete behar dugu, jarriko dugu gure partez guztia betetzeko. Eta beste tokietan, ez dakit, Valentzian, Aragoien, eta ez dute hainbeste ekitaldiak izan. Baina hemen, pasaden udan, izan genituen gauzak, eta aurten ematen du baietz. Eta gero, baita ere, urtean zehar, antzerkiak, izan dugu besaulkietan, egon dira 130 bakarrik bete gintzen, mugatuta zegoen besaulkien kupurua. Baina ekintza mantendu da. Eta hori oso importantea izan da. Eta hori bada politiko jarrera bat, ez bakarrik Nafarroako departamentuak, baizik eta udal guztiena ere bai, Nafarroako antzoki sarearena ere, denak bateran ikuste dut, eta izan da oso jarrera importante bat, eta horrexegatik nik uste dut, mantendu gara nahiko ongi, eta beste aldetik ere, izatea inbeste denbora, zera, pentsatzeko edo, sortzeko edo, mugimendu hau, darnaka, lurrakada bat izan balitz bezala, lurrikada bat izan da, nik uste dut alde batetik jendeak kreatiboagoa egon da. Batzuk, eta hasiera batetik esan zuten batzuk, ni nago erabat blokeatuta, baina justu, hemen nik uste dut bi jarrera egon dira, eta artista batzuk egon dira oso kreatiboak. Igual, azken aldian baino gehiago, ez? Bai, egia da, etorri diren artistak kontuan hartuta batzuk izan dute, ez neukan blokeo mental bat neuken, eta ezin nuen ezertan pentsatu, eta beste batzuk bai, itzein dute hori sormenaren bombilla hori edo argia piztu zaiela, eta egon direla hor jota fuego. Bai, hala izan da. Eta orduan, baina orain nik egiten dut lan, artistak prestatzen dutenean bere obra, hor daukan gero nik hori lan egiteko eta merkatuetan jartzeko, ez? Plazaratzeko, bai. Bai, hori da. Eta hori alde batetik niretzat ona da, zeren orain badago gauza asko. Bai, sormena, bai. Bai. Denboraldi artistiko aldean, denboraldi lehor bat baldin bada, ez dago orduan gero zer egitekorik. Baina emankorra izan da. Bai, egia da, historian zer. Eta rollo, batzutan, bizi behar gara gauza gogorrak ere bai, pisteko gure barnean, daukagu sormena. Bai, batzutan bai. Historian zehar bai gertatu egin dela, ez? Krisialdi garaietan eta garai oso latzetan, gero artea loratu egin dela pilo bat, ez? Eta egia da, orain, azkenengo urtetan baita ere, Nafarroan daudela, konpainia berri pilo bat, ez? Lehen mentzionatu dugu nola, larogeita bosteko hamarkada horretan, zuten oso gutxi, baina orain daude, konpainia pilo bat, eskaintza pilo bat Nafarroan. Bai, txikiak, oso txikiak. Hori da, gero denak bere tokian izateko izango da zaila, baina egia dela asko daudela, bai. Hombre, urteak pasata nabaritzen da baita ere jendea prestatua dagoela, eta egiten dira ja dramatiko ikasketak, nire garaien adibidez, ez zeuden ikasketa. Baina batzutan bai gertatzen dela, ni adibidez, hori, atzerrira joan nintzen, antzerkiko gradua ikastera, eta horretan lizentziatuta nago, eta horrein bueltan, sortea izan dut, konpainia nahiko izena daukan konpainia batetan nagoelako, Nafarroan ezaguna den konpainia batetan nagoelako, baina gero zure gauzak, gazteak garen ontzat, gure gauzak sortu nahi ditugunean edo, batzutan zaila dela, gure txokoa lortzea, ez?
Bai, justu lehengo gunean egon nintzen honetaz hitz egiten Kitirekin, aktriz batekin. Kiti? Kiti. Bai, badakit. Kiti eta Sergio Salinasekin. Bai, badakit, ezagutzen ditut biak. Biekin, izan dugu elkarrizketa hau edo gai hau, ez dakit ere bai, eske ez dakit, zaila da. Zaila da bilatzea toki bat, eta nik baita ere bizi nintzen. Bizi izan duzu, ez? Bizi izan dut egoera hori gaztean nengoenean, Osea, nintzenean, ikusten nuen talde batzuk beti zeudela hor mugitzen eta ikusten nuen baita ere nola ziren jaialdiak eta holako gauzak eta nola egingo genuke guk hor sartzeko adibidez, ez? Baina, bueno, azkenean nik uste dut formula magikorik ez dagoela. Bakarrik lan egitea eta lan egitea. Ate joka jarraitzea, ez? Hori da. Eta gauzak garbia izan eta jarraitu. Beti hori egia da, emprendedore bezala edozein arloan uste dut, baina antzerkiarekin ere bai, ikusi behar duzu horeka nola mantendu. Osea, ezin duzu nire ustez egin lan bat, eske hau egin nahi dudalakoz, eta pentsatzea horretaz biziko zarela. Klar, eske hori da gauza, ez? Osea, azkenean, zaila da, bueno, bai, antzerkiaz eta kulturaz eta generalean arteaz bizializatea, ez? Baina balantze hori batzutan zaila da, ez? Baduzu beste lan batzuk eta gero ez duzu astirik igual entzaiateko edo supernekatuta zaude edo... Baina, bueno, hor, bai, azkenean... Lana handia da, nik uste jendeak ez dela kontziente zenolako... Lana den eta... Ezin duzu erdi hemen, osea, hemen egon behar zara antzerkiak kopetaraino, sartuta, erabat, zure bizitzan, izan behar da pasioi bat. Eta ez bada pasioia izaten, ez da inoiz... ziurtazki utziko duzu. Ez Eta bazaude horrela. Egin behar da, nik uste dut, eta, bueno, alde batetik, zagaitik ez, zer egin behar dugun baita ere guk, zer dagoen gure eskuan, pizkat lasaitzeko dedikazio hau, lasaitzeko eta baita ere egiteko normaltasun gehiagorekin. Ez que non geratzen da gero bestela aisialdia edo deskonexio puntu hori, ez? Azkenean, artean badirudi ez dagoela, ez, lan bizitzeko edo bizi lan egiteko, lehen komentatu duguna, ez? Non dago muga hori, ez? Azkenean, zaila da batzutan eta... Bai. Baina, bueno. Hombre, hemen Nafarroan orain ja ezain beste, badago jende berria eta... Baina garai batean, denak ziren bikoteak. Baita ere, hori egia da. Eta gero, baita ere nik adibidez lan egiten dut nire aizparekin. Eta gero, beste modelo bat da aizpak izatea, osea, bagaude bat baino gehiago ere bai. Eta da, nik uste dut, bikoteak izatea, eske, oso zaila da bizitza arrunta bat izatea eta antzerki hilaria izan. Posiblea da, noski baietz, baina oso zaila. Hemen dirua ez da irabazten, ez da irabazten. Egiten duzu proiektu, eta galtzen da asko, hori beti dagoaz, egiten duzu arrakasta antzerki bat, baina hurrengoa, auskalo. Izan daiteke edo ez, karo. Karo, hemen hasten gara, baina bestela, ziurazki gure nortasunan, nik esaten nizun, lehen, nik eskolan errutinan ezin nuen jaso, ez? Ziurazki, eta beti gustatzen zait aldatzea, aldaketak, horrokorrean, ez? Aldaketak gustatzen zaizkit pilo bat. Horrengatik ziurazki izango da, nire nortasunaren... Dekin bat egiten duela. Bai. Baina egia da, nik uste horretan baita ere galdu dezakegula... Osea, hori horrela da, eta egia da antzerkia eta artea rutina edo daukagun gizarte laukizuzen horrekin apurtzen duela, eta hori oso aberasgarria da, baina baita ere nik uste ezin garela konformatu horrekin, ez? Eta utzi alde batera ez, bueno, ez zait importa, bai baina ez. Erabat ados nago, eta horrekin oso, askotan ez zaigu gustatzen hitz egitea diruarekin, eta ez bakarrik diruengatik,
baizik eta Ez que mundu honetan bizi gara. Hori da. Eta mundu, eta ni dirua behar dut, ze eske gero etxeako alkilerra pagatu behar dut, eta janari erosi behar dut, osea, nik logikoki, osea, ez da igual amesten dugun gizartea, baina gizarteetan bizi behar gara, ez? Hori da. Eta baldintza duinak izan behar ditugu, eta... Horrexegatik, baldintza, profesionala bihurtzen baldin bazara, zuk erabaki behar duzu profesionala zarela. Zuk jarri behar duzu zure katxeta, zure buruari. Eta gainera, gogorregin mantentzeko, eta hainbat tokietan, batzutan oso jatorra zara, doainik joaten baldin bazara. Bai, baina, doainik ez duzu pisu bat eskatzen, eta doainik ez duzu eskatzen ez dakizer. Gurekin gauza bera, orduan, mantentzea batzutan ez da bat ere jatorra, baina egin behar da, bestela, eta baldintza horiek, eta gertatu da baita ere, denboraldi larri bat etortzen denean, jendeak ez badu lortu, kasualitatez, ni hori, badaukat Quiero Teatro enpresa bat, eta da kudeaketa eta antzerki salmentaren enpresa bat, eta ni naiz autonomoa. Badaukat nire ziurtasunak, nik badaukat langile bat, eta langile horrek baditu bere ziurtasunaren ere bai, dena, ez? Beste batzuk, aktore normalean, daude kontratatutak el régimen de artistas deitzen dena. Bakarrik, lan egiten dutenean, egun berean, alta ematen zioten eta baja egun berean. Orduan, aipatu dudana, ostegun eta ostiral batean izan zen hekatombe, ez? Hori, jendea etzegoen alta eman da, orduan geratu zen, Frantzian adibidez, baldin badaukazu, badago como intermitentzia modelo bat, eta horrek da, altan ez baldin bazaude emanda, edo baldin badaukazu ja, ez dakizen bat, bolo urtean edo? Kotizatutak, orduan daukazu langabeziko baimena. Hemen ez, sekulan ez dago hori, orduan, jende batzuk geratu ziren kanpo ere bai, laguntzaren kanpo, gero egintzen aleginak sartzeko ere bai, baina batzuk, eske kasuistika asko daudenez, batzuk geratu ziren ezer gabe. Eta egiten baldin baduzu gauza bat, laguntasunagatik, gero heltzen da momentua eta ez duzu lan hori, ez da zure lana. Edo baita ere, hau oso importantea da, adinak daukazunean, adin bat, igual zaude, ni egon nintzen baita ere, urte batzuk lanean, ikastaro batzuk ematen, ez dakizer eta ez dakizer, eta lan hori, edo manaldiak egiten ere bai, nire garaian, gaztearoan. Eta hori ez da kotizatzen, orduan gero, orain, orain dikan 10 urte daukat aurretik, baina etorkizunean, ze pentsioa daukazun, eta urte horiek ez duzu eta orduan ez dute zenbatzen. Orduan hori da arazo bat. Eta nik uste dut gero eta gutxiago gertatuko da, aurreratzen ari da historia, baina gero bestaldetik egiteko, beti jartzeko gauzak onak eta txarrak, egia dela bihurtzen denean, joaten baldin bazara, zuk toki handi batetara, ez dakit, teatro, ez dakit real edo ez naiz egon, que ezin dut hitz egin, ez naiz. Baina egia dela, gero eta handiagoak baldin badira tokiak, jendeak laneko postuak ere bai, dena organizatuagoa dago antolatuta, eta ez dakit zer, eta orduan badute ordutegi bat. Eta zaude zerbait egiten, ordutegi hori heltzen denean moztu egin behar da. Eta moztu egin behar da, eta batzutan esaten duzu, jarraitu orduerdi bat, flexibiagoa izan. Orduan, baita ere kulturaren funtzionarioak bihurtzen da jendea ere bai, eta orduan galtzen da gauza bat oso importantea ere. Bai, sorrena batzutan ez daukala ordutegi bat, baizik eta gertatzen denean. Nik ez dut ordutegirik, baina gaur egun ere ez da. Ez dut ordutegirik. Eta egiten dudanean ze edo zer behar ditugun orduak.
Eta baita ere, guk ez dut inorekin jo nahi, baina adibidez, arkitekto batek egiten du lan bat, ez dakizen bat ordu, eta ordu horiek kobratzen ditu. Guk orduero egiten baldin badugu gero gure faktura, ez du ematen. Ez du ematen. Beste aldetik, zer daukagun? Nahi dugun gauza dela, ezagutzen dugula jende berezia, gaudela ikasten denbora osoan, egoera berriak aurkezten ditugu eta erantzun berriak eman behar ditugu ere, egon behar garela alertan eta horrekin, esan nahi du, ezin duzula lasaitu, baina ez lasaitu alde honean. Ez baizik eta gizartean sujetu aktibo bat izan behar zarela. Hori da niretzat alde onugarria. Eta egia dela, ikuskizun polit bat ikusten duzunean, eta arte ikusten baldin badu, esan duzu, honekin, merezi zait dena, ez? Baina, pena bat da, ere, urteekin gauza asko ikusten duzu, eta orduan gero eta sorpresa muga daukazu altuago, ez? Orduan, ez da, bakarrik noiz behinka gertatzen da. Edo txunditzen zara, Bai. Zailagoa da unkigarria lortzea. Eta hori pena ematen dit. Nola nahi, da pizkat, ze pena. Ian, igual, etortzen diren berri hauek ekartzen dute hor berrikuntza hori. Ekarri zuten proposamen oso interesgarri bat, etorri ziren beste bi zer magu bat eta aktore bat, eta esan zuten, guretzat oso zaila egiten zaigu gure lana saltzea, baina adibidez, entsaioren batera edo norbait etorri nahi baldin badu, ez? Eta igual hori ideia ona da baita ere, ez? Batzutan hori. Igual, hainbeste dagoenez, ez ere gaituen ez harritzen edo, beti geratzen gara toki berean, ez? Edo ditugu espektatiba modu batean edo, eta agian, ez dakit, zentzu horretan, ez? Modu horretan ere... Bai, nik uste dut aldaketak etorriko direla alde horretatik. Pentsatzen dut, sormenarekin aldatu dira gauzak urte batzuk barru, baina nik uste dut alde batetik, hori egia da, badaude gero eta adibidez laguntza, diru laguntza gehiago, residentziak egiteko, edo sormena egiteko, eta baita ere orain gero eta gehiago ere bai. Laborategiak eta, ez? Gero eta gehiago ikerketa bat, ikerketa artistiko bat egiteko, eta... Ez bakarrik produktu bat sortzeko, baizik eta modu beria, hori egia da, orain pilpilean dagoela, eta arte guztietan, musikan, antzerkietan, dantzan. Baina nik uste dut ere bai, sormenaren prozesuak, mediazio deitzen den bitarkaritza. Bitartekaritza. Bai, deitzen den ekintzangatik dago nahiko modan, ez? Nik uste dut aldatuko direla artista eta publikoen harremana. Arteko harremanak, ez? Bai. Ziur aski, behintzat artea maitetzen duten jendeak, ez publikoa. Hurbilduko da gehiago arteruntz, eta ulertuko du, eta nik uste dut izango da elkarrizketa biziago gero eta gehiago. Gaur egun egonda izan dira bi mundu, aipatzen zenuena, nola egin antzerki talde txikia baldin bazara, nola egin sartzeko mundu horretan edo... dagoen gurpilean, ez? Hori da. Hemen, nik uste dut baita ere aldatuko direlakoz. Orduan, egongo dira aukera gehiago, eta jende tartean eta artisten tartean elkarrizketa izango da sakonagoa gero eta gehiago, eta baita ere ziur aski gizartean artista gehiago egongo dira. Hori da, gauza hon bat, eta ez dakit baita batzutan pentsatzen dut badago
antzerkiarekin edo, bueno, ikuskizun bat egitea ez da bat ere erresa, baina egiten du jende askok. Osea, aleginak, saltoak egiten, ez dakiz zer, bueno, baina lortzen du jende pilo bat. Baina gero, claro, hor hainbeste ikuskizunak ez daude agendak, ez daude antzokiak ikusteko, eta orduan geratzen dira errepresentatu gabe. Bakarrik estrenaldi bat, 2 edo 3 egun egin eta kitxo. Eta hori da, pentsatu behar da pizkat gehiago, aber nola antolatu egiteko, nik uste dut izan behar den, irtenbide bat izango ote den, mai ezberdineko pausoak egin eta zirkuitoak egin, ez? Edo bestela baita ere izan daiteke, baita ere, igual perspektiba aldatu eta artea antzoki formaletatik ateratzea, ez? Ni adibidez, Burgon bizi nintzenean, bazegoen festivalean eta... Claro, espazio alternatibo pilo bat, eta horrelako truekeak edo sortzen ziren, non espazioak igual doainik ematen ziren eskaintzeko zenbait gauza, edo hasi berriak ziren pertsonei, edo... Bai, eta espazio guztiak, bazegoen, hilabetean, antzerki festivaleko hilabetean, espazio guztiak sortzen ziren antzoki, ez? Eta hori baita, nik uste, eraldatu beharko igual litzatekeela, artista profesional orori espazioa emateko, ez? Zer naiz eta nik uste esan duzuna, ez? Igual, etorkizuna artista gehiago gongo direla, baina igual baita ere profesionalak, igual, profesionalizateko pausu hori ematen dutenak, igual ez dira hainbeste izango, ez? Edo eta... ez dakit. Bai, profesionalak izateko, izango da zaila, baina nik uste, hemen modu bakarra da diru laguntza jasotzea. Hori da, bai. Da modu bakarra aurrera joateko. Bueno, modu bakarra, batzuk ez dute, konpainia batzuk bizi dira antzerkia egiten eta ez dute diru laguntzik jasotzen, modu bakarra barkatu, baina esan dut eta ez nago... Ez daude zure buruarekin ados. Hori da. Gaizki esan duzu, bai. Bai, zeren, baina gehien bat bai. Azteko behintzat, ez? Bai. Gertatzen da oso lagungarriak egiten dira. Profesional arloan baldin badaukazu 2 pertsona kontratatutak, beste 2 adibidez konpainiakoak, baina baita ere behar dute bere dirua soldata, 4 pertsonekin, egin behar duzu, ez dakit, 50 emanaldi, eta gaur egun, 50 emanaldi, hori denbora tarte, urte bat, urte tardi, bestela ja... Diru laguntza bukatzen da. Bai. Baina hori, egia dela, oso zaila da lortzea, hainbeste emanaldi eta... Bai, ez daude kanpainak lehen, hasi nintzenean nik betakaritzaren lana egiten eta talde batek, bazeunden kanpaina batzuk, lortzen zituenean kanpaina bat edo beste, igual 8 emanaldi ziren, herri. Orduan, hau gehi hau, berreala zenukan 20 emanaldi, eta gaur egun hori desagertu da. Gaur da, banan-bana... Korrepueblos eta horrelakoak, ez daude. Korrepueblos, baina Mozorro Berri ere bai bazen beste bat, eskolaz eskola joaten zena, eta oso importantea izan zen, bizitzeko garai horretan, oso... Eta gehien bat horiek, bai. Baina ronda de primavera eta ronda de otoño zegoen ere, bai. Bai. Bueno, gauzak ezberdinak dira, Eta joango dira eraldatzen, noski baiet. Eta denbora guztietan, gauzakonak eta txarrak ere, bai. Hori da, bai, guztiz. Bai, hala da. Baina beno. Ikusiko dugu zer ekartzen dugu etorkizunak. Hori da. Ez? Espero dugu gauza honak, naiz eta... Bai, nik uste dut gainera, Coviek ere bai ekarri du gauza hon bat, eta da jendearen balorazioa... Artearekiko, ez? Bai, arte eszenikoekin behintzat jendeak baloratzen du gehiago. Eta hasi ginenean egiten imanaldiak antzokietan, toki itxietan,
txalotzerakoan izan ziren momentu hunkigarriak. Bai, batzutan artistak bukatu dira oso egin dute, eskertu dute jendeari txaloak modu berezi batean, hunkitutak ja beraiek ere bai, baina gero jendeak ere bai, nik uste dut ikusi duela, bizi da nik antzokietan, urte hauetan, bizi da denen artean, gaude untzi berdinean. Claro. Hortak, Bai. nik uste dut, hala izan dela filosofia horrokor bat, eta egonda hor, egal egiten, ez? Bai. Eta igual leheno, hainbeste baloratzen ez genituen gauzak ez, gero, hainbeste hilabete edo egun pasatu ondoren, kontaktu zuzen hori gabe, ez? Zuzeneko espazio berean bi pertsona hor konektatuta, ez? Izatearekin egon gabe, ez? Orduan gero, horrelako esperientzia bat jasotzerakoan, hainbeste denbora hori gabe, ez? Hunkigarria bihurtzen da eta asko eskertzen duzu. Eta hori, eta nabaritzen da, ez da erresa, mantentzea neurri guztiak, ez da tontakeri bat, adibidez, hori, gelarena, baino baita ere, nola egin duten jendeak asko pentsatu du nola egin bezaukiak kentzeko, adibidez, familiar bat egiten baldin baduzu, joateko aurrekin, binaka jarri, lau, hiru, hori baimenak, olako gauzak, eta gero garbiketak ere bai, eszenatokian dagoen jendea ezin da egon aulkian dagoen jendearekin, kontutan hartu baita ere konpainiak eltzerakoan beti musukoarekin egotea. Bueno, hainbat... Neurri, ez? Neurri, bai. Baina nik uste dut denok egin dugula gure lana neurri guztiak ongi betetzeko, eta bai. Eta, bueno, kultura segura izan da. Bai, nik sentitu duen lehendabiziko momentuan. Iaz, udan, izan nuen, zaude zure musukoarekin, ez? Eta ezertzen zara zure tokian, ez dago hemen arazorik, bakarrik ero sartzerakoan, baino antzoki batean, 80 pertsona edo 60, depende... Eta horretan ere jarri dituzten neurriak, ez? Lehenengo, ze filakoak, ez da zer... Bai, hori. Oso ondo, Belen, plazer bat izan da zu hemen izatea. Oso ongi. Eta zure ikuspuntua ere ekartzea. Bai, eskerrik asko, zuei ere bai, gonbidatzeagatik eta baita ere iniziatiba hau izateagatik, Antzerki, toki bat ematea eta COVID-i buruz hitz egitea eta ikustea errealitate ezberdinak ere bai, aukera izateko. Hori da. Oso importantea. Beharrezkoa ikusten genuen eta, gure aletxoa hor jarri du. Bai, oso ongi. Horrela jarraitu eta horrengo arte. Vale, ondo segi. Venga, agur.